Kaixo! Kaixo, Eugeni! Gauza bat, labeziko gauza. Zure izena nola da? Eugeni? Nola da? Eugeni. Baina, hori ez da euskalduna, ez bai? Eugeni. Esaten dute katalana, baina ni Egusiakoa. Bai. Bai, ematen du entrevista zuk egiten. Niri da. Ez que, nekan hori... Nongo izan hori, baina hori. Kalor, eta niri begitza gertatu zen, nola da engema, edo engema, edo nola da. Bueno, ia esan da ngema. Bai, azkenean hori da... Bueno, ez da pronuntziatzen, osea, da ngema, osea, hori da originala. Baina hemen mundu guztiak esaten du engema, enegema, Guzman, esan diat, Guzman, igual, hola, irakurtzen da, bai, igual, bezakit zergatik, baina engema, edo engema, Donostiakoa, baina ez dute zer esaten, baina zure familia kanpokoa da. Bai, aitarena. Aita etorri izan ona, oain duela... Bueno, beha zan oso gazte, igual 18 urtekin edola, etorri zan honean. Eta ja geratu zan, etorri zan ikastera. Oain ja, jendeak beltzaranak, beltz asko datoz ez, Afrikatik, eta baina garai horretan, bera zen bakarra, bera eta beste bat. Etorri ziren gazkinez, ez dati nola, eta ja geratu zen hemen. Eta zu hemengoa. Bai, nire ama hemengoa da, antibotarra gainera. Eta hemen ezagutu eta ni hemen jaien izan. Gabeloz dantzaia beste gau zabaltzuen agotean. Bueno, bai, dantzaria hori da nire gustokoena, ez? Azkenean hori da, dantza da oso polita. Bueno, hori eta bestu hori da, nik uste, kantatzea da nire top. Kaixo, Bai. nire gainera behar dugu abestea, Bai, eske oso... Psikologiko. Bai, psikologikoki oso asko ematen dizu nik uste. Bueno, nire bentsat, nire. Eta babesna aizkatzen duzu. Bai, nire guztien zait asko. Baina, bueno, hori da, dantza eta musika. Eta, antzeztu, hori ez dut hainbeste egin, baina, gustatzen zaite, baina ez nuke izango hainbeste. Nolatan asertzinen mundu honetan, Antzezten edo dana egiten? Dana. Dantza, nik uste nire etxean txikitatik, hasi nintzen, telebistako musikarekin dantzan, eta ja, heldua nintzenean, apuntatu nintzen akademi baten, eta nintzen formatzen eta nire burua prestatzen, ez? Dantzaria izateko. Eta antzisten batean nintzen ETB-en, Sorginen lanatzen zutu goratzen zen, ez? Bai? Euskitze eta Claudio Landa eta bai. Hor neon dantza egiten eta batean pasiotan norbaitek komentatu zidan. Ezu? Antzestu ezuz, ezakit, noiz bai, eta egingo zenuke paper txiki bat, bi kapitulo eta bi edo hiru, nire ez nahi aktorea, ez baina, oso, ikusiko zu. Eta azkenan 2 urte gatu nintzen, horre Guenkaden, kubatarra bezala. Nelson, bai. Zenba maite izan dugu Nelson jauna. Zuk uste? Zemoruz
goenkaleko esperientzia. Politxa, baina, bueno, niretzako, azkenean, kaba, ni sentitzen nintzen pixkat, Kolibino. bai, azkenean hori izan dire, ez neon oso, ez egin nola esan, bueno, presatuta, zan, venga, hala, ikasi eta egin. Orduan, bueno, niretzat ondiegia zan mundu hori, ez? Eta gaina, bueno, Ainhoa Hierrekin, Iñaki Gaetxe, Itziar Urta Bizkaia, osea, aktore puska. Orduan, bueno, bi urte honitzen hor, eta oso gustua. Oso gustua eta oso... Bai, kontetu. Okerez banago, ere aukestu dituzu bi programa, ez? Nola gizuzuk hori? Zu oso gazten zea hori jakiteko? Bai, baina hori duela... asko, igual pasadia... esan gut, bai. 30 urte. Hala? Bai, ni oso gazten nintzen. Eta zenbat buruz. Esperientzia? Bai. Gogorra. Gogorra. Ze azkenean, claro, ni oain hitzein dezaket zeo zer. Bai. Bai, niri beti beldurra ematen dite, bueno, hori, elkarketak eta logo, ze azkenean euskeraz ez nago oso, ni usako aldu berriz, eta ez nago dituta, eta berehala jartzen naiz urduri, eta zen ez nire buruan hitzak bakizu. Nahazten eta azkenean, baina, ja azkenean, berdin du, ez? Osea, akatsak esatzen baditu da, berdin du. Politena da egitea, ez? Naiz eta oso zuzena izan, baina, bueno. Eta gainera hemen, agazori gabe. Eta hemen, lasaia da, zure logela, bla hitz egiten, ez gure artean, eta bai, oso gustua, bai. Bueno, aukezlenak oso gogorra, Goncalves pixkat gogorra egin zitzaizun, baina jugaitezen pixkat dantza mundua. Nolako dantza ibilbidea eduki duzu. Ibilbidea? Bai. Nola ez zuzan nahizu? Edo, nola esezinak dantza mundua. Bueno, hasi nintzen klaseak hartzen, Grosen hemen Donostin, akademia baten, eta estiloa zen jazz edo, modern edo lako zerbait, eta horrekin hasi nintzen, gero jo nintzen Madridera, eta jarretu nintzen, klaseak hartzen eta lan egiten ere, batea ze, klaro, hor han bizitzeko, da pixkat, komplikado. Baina gustua. Eta, gogorra, ezen gogorra, azkenan gaztean nintzen, eta, 22 urtekin Madriden, orduan gustua. Baina, aberatsa nintzen, baina hemen barruan bai. Oso beratsa, oso esperientzia polita zen, eta hori, 2 urte eman nituen hor, bueltatu nintzen honea, eta hasi nintzen klaseak ematen ere. Eta gero, beti klase batzuk hartzen, teknika pixkate garbitzen, nolabait. Eta gero jo nintzen 30 urtekin ere, jo nintzen New Yorkera, klaseak hartzea ere 2 hilabete. Lan egin nuen han ere, eta bueltatu nintzen. Eta hortik aurrera hemen geratu nintzen. Zer dantza mota da? Funky. Bai, batez ere funky. Ni hasi nintzen jazzekin, baina batez ere funky da nire, funky hip-hop esango nuke, baina hip-hop da pixkat... Modernagoa edo konkretuagoa, ze azkenean hip-hop daka teknika bat, eta daka, locking, popping, teknika ezberdina, eta hori ez da nire estiloa, ez dut asko kontrolatzen hori, pixkat bai, baina ni
etortzen naiz beste leku batetik, jasa edo funky edo komertzialagoa. Bueno. Adibidez, asko ikusi zentugun dantzatzen guazen telesailean. Zemoruz. Niri, dantza egiten? Bueno. Igual kapitulu, atal baten bai. Atal baten atean izan txapun baten truke ez. Hori. Eta hori izan bakarra, hori izan da bakarra. Baina nire gustatzen zait benetan atzean egotia. Bai, kameran atzean, bai, azkenan politiagoa da, bueno, politiagoa ez, baina igual da, bueno, gaztea zeanean, dantza egin nahi zu. Baina hoen ja, bueno, gustatzen zaite gauzak, bakizu, agindu, gustatzen zaite. Aginte, hori gustatzen zaite. Ez, baina, bueno, beste momentu baten nago eta gustatzen zaite asko hori. Kamen aurren egotia. Galdera bat, guazeneko koreografiak zugeak dira. Bai. Oain bai, aurten eta aurreko urtean ere. Eta aurreko artean ere, azken 3 urtetan, bai. Baina, Eldabiziko guazenen pelikulan, hori ikusi duzu? Hor dago Josu Mujika. Egiten zuen paper bat apaiza bezala. Altu bat. Bai. Eta hori izan koreografia. Oso na. Niri gustatzen zait. Nik ikusi dudana bintzat, ezberdina da, beste estiloa dauka, baina, gustatzen zait asko nola mugitzen duen eszena eta dantzariak, ez nola egiten du. Bai. Gero ja, Eldabiziko telesailean, ni nengoen ere papertxiko bat egiten papertxiko. Bai, aktuar bezala, bera ere, eta bien artean egiten genituen koreografiak. Bueno, eta jolta paperean zemoruz. Ondo, ez da oso originala, azkenean, zen dantzari, hori, irakasle bat, bai, dantza irakasle bat. Orduan, ez dago oso urruti nigatik, ez azkenean, baina, ondo, hobeto, zekao, euskararekin suelta hogan nengoen. Eta, niretzako zen, ez zain gogorra. Ze, klaro, hasi nintzanean, bideoak aurkezten, Eldabiziko gauza ETB baten, tekstu guztiak ikasita eta ezer jakin gabe, ulertu gabe ezer. Batzutan hemen eguz, nola, hemen... Bidoia. Iztegiarekin, hemen, eta... Zizan nahi du, zakin, rollo bat, eta kriston txarrakola, bla, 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 eta buruz, oso gorra. Baina, hori ere lagunduko zezu memoria. Bai. Ja, behintzak horrekin, hori ja pasada eta hain asko zubeto, eta gaina esken niri euskara beti asko gustatu zait, eta niretzako beti inportantea izan da hitz egitea. Ni beti esaten dut euskara ez da bakarrik hitz egitea, sentitzea ere. Zergatik batek no puede saber de nada, baina bai sentitu, Bai, hola, eske nik horrela ikusten dut ere. Horrela da. Eta zu etorri zintzen, etorri zinenean, ze bat urtekin etorri zinean? Hauetan, bilabetekin etorri nintzen. Ordu, eskandula. Nire aldetik aberatsa sentitzen da, zergatik odola eta jaiotzez. Egusia ganat
baina ez dut hango hizkuntza ikasi. Nire ama hizkuntza euskara da eta etxekoa. Orduan errusiaraz ez dut zeiten? Ez. Ez errez? Ez errez. Eta hori zaude bagoa zen, Bai, aurten izango daia 3. urtea. Bai, zehaz izan orain duela 2 urte, lehendabiziko denboraldian atera zan Ioldi, Beristain. Gero bigarrenen, joazen urtean atera zan Maria Redondo, eta aurten hasiko daia 3. denboraldia, eta a ber zidatzatzen. Zaude gelditu gabe. Bai, azken 3 urtetan, bai. Aizuke, kala, mila aizuke, etutzea bai. Mila esker zure atea zabaltzagatik, Eli. Eta ni oso gustu dago naiz. Ze motza, bukatu da? Bai. Ja bukatu da? Bai. No. Bai. Bueno, zer gehiago ez egin dezakegu, zein da zuen zariek gogokona. Igual da oso tipikoa esatea hau baina Michael Jackson edo... Bueno, hori esan artista bat, Baina, berado ezela dantza egiten duzu, cuando te veía bailar, me recordabas a él. Ja, igual gehiegi imitatu diot igual. Estiloa. Estiloa da, ez dut baina, bueno. Eta euskerak kabelosak luzatu dut bideoa zergatik zure errepasoaren bideo bat dugu ikusteko. Ze ondo? Ikusi nahi? Bai, mesedez. Ikusi da. Lanean hasi behar dut, eta. Bueno, aztera guaz, Bitches to get high with you out it. You a nigga left in the rock and you free go with just timeless, baby. What's your central? You ride them low, flash deep in the road, for see nigga corner. Listen, I do think like the world of difference. Throw me a mix of sexual experience. You have Iritsi da zuen ordua, gazte garaia, arrakasta bilatzeko indarra. Bueno, Carlos, hortxe ikusi dugu hainbat kirurgi kantatzen, dantzatzen eta artista bat zara. Perro flota egiten, bai. Hori da nire movida. Eta, claro, nahiko nuke eta zukere pertsona bati musu bai bidalez, berak ere elkarrizketak bidalez zuri. Eta guk ere zemoduz aintzan gugeidasari bidaltzen badiogu musu handi bat. Hori da, oso ondo. Aintzana musu bat. Bueno, eta bukatu dugu, Carlos. Bai, bueno. Segitekoa motxa egin zaizu guztoka zaudelako. Ba, claro, hau erraza da bakarrik da hitz egitea, eta gero eta
gero eta zaharrago, Bai. gero eta gehiago Gehiago. bla, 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 bla. Zergatik bizipen gehiago dituzu kontatzen. Bai, hori da, igual horregatik ezeko da. Hogei nahi baduzu, kazelatera gonbidatuko zen. Oso ondo. Baina, agogutuko diego guge ikusi nahi. Venga, gente. Bueno, Agur. eskerrik asko, agur.